Arratsaldeon, Christian Brunt, Siemens Energiko kontseilari ordezkariak argibide gutxi eman eta galdera asko piztu ditu gaur goizean egindako agerraldi batean. Siemens Energik atzo iragarri zuen ofizialki Siemens Gamesetik falta zaion zatia erosteko eskaintza publikoa egiteko asmoa. Argi zegoen Alemaniako taldeak zerbait egin nahi zuela Zamudioko taldearekin. Azken 2 urteetan ia 2.500 milioi euro galdu ditu Siemens Gamesak, horietatik 780 milioi azken 6 hilabetetan. Albisteak nola ez kezka eragin du langileen artean. Bere aldetik, Arantza Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapeneko sailburuak esan du enpresen bat egitea albiste ona dela, baldin eta enpleguari eusten bazaio. Operazio horren inguruko informazio harrigarria eskatu duala ere zalantzak usatzeko. Euskadin badu beraz etorkizuna izan dezake, ikerketa gehiago beharko da, hainbat ekimen martxan jarri beharko dira, baina zentzu horretan uste dugu badagoela aukera enpresa hori jarraitzeko eta ongi jarraitzeko. Berriro diot, nik uste lehentasunezkoa da gardentasuna eta komunikazio egoki bat egitea. Ze horrek bakarrikan nolabait aplakatzen ditu eta lasaitzen ditu inplikatuta dauden pertsonak, zuzenean inplikatuta daudenak eta horiek langileak dira. Bien bitartean, Iker Casanova, EH Bilduko legebiltzarkideak, Twitter bidez ohartarazi duenez, Euskaltelek eta beste enpresa askok egindako urratsak jarraitzen ari da Siemens. Horrez gain, Casanovak ziurtatu du Ezker Abertzaleko koalizioak urteak daramatzala enpresa estrategikoen galera salatzen. Bada EH Bilduko legebiltzarkideak otsailaren 18an esandako hitzak berreskuratu ditu sare sozialetan. Pero lo que no es una posibilidad sino una realidad es que el centro de decisión de Gamesa ya está perdido con el nombramiento de un nuevo CEO para la empresa que dirigirá la misma desde Madrid, no solo físicamente sino mentalmente, con la perspectiva de que la empresa emprenda un nuevo rumbo cada vez más alejado, si no definitivamente alejado de este país. Espainiako errege emeritua Zarzuela Jauregira itzuli da gaur, 2 urteren ondoren Felipe erregearekin eta familiako beste kide batzuekin batzartzeko. Nola ez arrabotza sortu du bidaiak, Roberto Uriarte, Unidas Podemoseko diputatua. Beste azalpen batzu falta zaizkigu, zaigu interesatzen horren beste bitxikeriak edo zertan dabilen bere regatetan eta bere gauzetan, eta jakin nahiko genukena da beste gauza batzuk benetan kezkagarriak direnak eta jakin izan ditugunak aspalditik, bere doaitzak eman dituenak 75 milioiko diruak, haziendarekin dituen arazoak, nola dagoen bere egoera beste eskakizun judizial batzuk edo eramaten ari direnak Europako beste estatu batzutan, hau da jakin nahiko genukena, eta ez nola bere temporal librea pasatzen duen. Eneko Andueza, PSE-eko idazkari nagusiarekin ere konexioa egin dugu eguerdian eta ondoko balorazioa egin du aferaz. Nire ustez, Juan Carlosen etorreria uste dugu nahiko sakarra dela eta bestaldetik etortzekoa bazen barkamenak edo azalpenak emoteko izan beharko litzateke, Espainiatik pasiatzeko eta bere burua zuritzeko, nik uste pendiente dakala azalpenak emotia eta horren arabera uste oso importanti izango zala bidaia aprobetxatxia gauza asko argitzeko eta aldeneinean ere beharrezkoa litzateke ere barkamenak eskatzia. Gure ustez gardentasuna oso beharrezkoa da halako instituzioetan eta esatia dakagu berak bere instituzioan edo bere karguaren arabera aprobetxamendu pertsonal bat eduki duela eta hori onartezina da. Beraz, barkamenak eta azalpenak emoteko izan beharko litzateke bidaia. Ordea, asteburu honetan, industria eta ekologiaren inguruan PSEk egin duen jardunaldian adierazi duenez, eredu ekonomiko jasangarria, berritzailea eta inklusiboa eraiki nahi dute Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Udane Arbeo.
Trantsizio energetikoaren eta ingurumenaren aldeko apustuan PSek adierazi du ez duela onartuko ez aitzakarik ez atzerapenik. Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak azpimarratu du sozialistek argi dutela ingurumenarekiko duten konpromisoa eta interes orokorraren defentsan duten implikazioa, industriaren eta ekonomiaren sektorearen hazkunde justua eta iraunkorra bultzatzeko. Eta baztertu egin du interes taldeen eta eskuindarren aurrean legapenak egitea, ezinbestekoak diren erabakiak atzeratza baitute helburu. Interes orokorra defendatuko dugu, beti egin dugun moduan. Gure industriaren eta ekonomiaren hazkunde justu eta iraunkorra. Eta errealismoz egingo dugu, baina ezinbestekoak diren aldaketak eten gabe. Anduezak Crecer Mejor hazkunde eredu berre jardunaldiaren amaiera ekitaldean egin ditu adierazpen horiek, PSek Donostian egin duen ekitaldian. Besteak beste industria sektoreak digitalizazioaren edo trantsizio ekologikoak ekoizpen sisteman dituen ondorien aurrean egin beharko dituzten aldaketei buruz hitz egin dute. Hitzaldian buruzagi sozialistak esan du modu jasangarrian berritzailean eta modu inklusiboan nola hazi hausnartzeke dagoela. Eredu ekonomiko berria eraiki nahi dugu Euskadin. Eta eredu hori jasangarriagoa, berritzailea eta inklusiboa izatea nahi dugu. Testuinguru honetan Next Generation funtsak sortzen ari diren eragi positiboa baloratu du Anduezak. Eta Euskal Autonomia Erkidegora bideratutako 819 milioi euroa gogorarazi ditu. Baita Euskal Ekonomiaren funtsezko arloetan lankidetza publiko-pribatuko 11 perteak ere. PSeko idazkari nagusiak alaberra arreta jarri nahi izan du sozialistak erekitzen ari diren arau korpusean. 2050erako berotegi efektuko gasen isurketetan ekonomia neutrala lortzeko helburua lortzaldera. Helburu hori Espainian berriki onartu den klima aldaketari eta trantsizio ekologikoari buruzko legeetan oinarritzen da. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan lege horiek oraindik onartzeko fasean daude. Jaietan, emakumeen aurkako indarkeria prebenitzeko gidaliburu bat jarriko da udalen eskura. Lakuan aurkeztu dute ekimena eta bertan izan da Amekako lantaldea. Uda heltzear dago eta honekin batera jaiak. Emakundek egina Arabako, Gipuzkoako eta Bizkaiko foru aldundiekin eta eudelekin lankidetzan, jaietan emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzeko tokiko prozesuak sustatzeko gida aurkeztu da. Ez dago aitzakirarik eta jaiak ezin dira aitzakia izan emakumeok jarrera sexistak jasateko. Emakumeok jaiak askatasunez ospatzeko eskubidea dugu. Eta hau bermatzeko jarrera aktibo bat behar dugu gizarte osoarena, erasoen kontra eta berdintasunaren eta errespetuan oinarritatuko harreman alde. Udalen artean banatuko den gida, jaietan emakumeen aurkako eraso matxistak prebenitzeko herrietan egiten ari diren lana indartzea du xede, berdintasuna eta errespetua ardatz direlarik. Uda berezi honen aurrean egoerak larritzen du, izan ere oraindik emakumeak jai giroan ez dira behar beste seguru sentitzen. Pentsatzen dut tamalez, beti bezain txarra izango dela, edo ez dakite azkeneko datuen arabera bai ikusten dela, edo zein jai, herritako jaiak hasi direla orain, eta datuak ez direla bat ere onak, eraso homofoboak ere igo dira izugarri pila, eta bastante larrituan nago egoerarekin, ez? Azkenaldian bai agertu da iragarkietan gero eta eraso gehiago dela batez ere hemen Gasteizen, eta pizka bat kaletik agian ateratzea bakarrik gauean batez ere beldurra, baina goizez ere bizi ditut horrelako erasoak. Cuando salimos de fiesta, por ejemplo, yo intento no volver nunca sola a casa y así, porque sí que cuando vuelves sola parece que ya si tienes a alguien detrás ya piensas como que te va a hacer algo así y siempre vas como con el miedo de que te va a pasar algo. Eraso matxistak identifikatzeko eta prebenitzeko, eraso baten biktimei arreta emateko eta eraso bati erantzun publikoa antolatzeko jarraibideak emateaz gain, erantzkin bat du, bereziki ostalaritza sektoreari eta txosnei zuzendua. Ekainaren 5ean Gasteizen emakumeren lasterketa ospatuko da, eta gaur izan da haren aurkezpena Gasteizen.
Aurten 5.000 metroko ibilbidea prestatu da, minbizi duten emakumei ahotsa eta ikusgarritasuna emateko helburuarekin. Esta edición vuelve a ser muy especial porque volvemos a nuestros orígenes con un mejor recorrido, con mayor participación, que se ha vuelto a incrementar la participación de la mujer en este tipo de eventos, y una carrera que vuelve a ser totalmente solidaria, en un circuito de 8 carreras por 8 ciudades, y Vitoria, junto a Madrid, una de las pioneras de ello. Pandemiaren ondorioz, 2 urtez ospatu gabe egon ondoren, bueltan izango da ibilaldia. Igandean ospatuko da Bizkaiko ikastolen jaia, Erro Harri Har, lelopean. Saloa Aldatz Abuzu ikastolako zuzendaria. Neskeria badeko txanda guztiak lotute, ja infrastruktura guztiak ja dago prest. Orain ja azkenengo txanpan, ja aldapa bera tokatzen jaku, eta bueno, aurrera. Bakarrik geratzen zaigu ja eguraldi ona, ez? Ja hori ere enkargatuta dagogu, orduen. Listo, eguna iristeko zai. 3. antolatzen dugu, eta ia esan oso erronka handia izan da. Azkenan ezin dugu ahaztu 2 urtez egon garela pandemian, orduan berriro berreskuratzea, azkenean kriston elkarlana egin izan dugu guraso, ikasle, irakasle guztien artean. Urte osoan zehar egindako lanari esker, bai lortu dugu berriro, ez? Nolabait kohesioa lantzea ikastola mailan, eta zentzu horretan oso pozik gaude, ez? 2022ko ibilaldia, Bizkaiko ikastolen jaia, Bilboko Abuzu ikastolari egokitu zaio. Maiatzaren 29an, 3. aldiz ospatuko da ibilaldia Abuzun. Pandemia osteko Bizkaiko lehen jai erraldoia familia zein lagunekin euskaratik eta euskaraz ospatzeko eguna izatea nahi du Bizkaiko herri handinetako ikastola txikienak. 2022ko ibilaldiak Erro Harri Har leloari helduko dio. Leloa oso jolastia da eta argia da, ez? Batetik dago erro. Erroak, sustraiak, sendotu nahi ditugulako, arro gaudelako zer garen, nor garen, errotarri bat bezala bueltak eta lantzen gabiltzalako geure irina, eta geure irina euskara da, ez da besterik. Eta Erro Harri Har. Guztira 4,2 kilometro eta 4 gune izango ditu ibilaldiak. Ikastola gunea, Abuzu ikastolan, Erro gunea, Ibai Eder parkean, Harri gunea, Oiagarran, eta Har gunea, Montefuertan. Antolatzaileek azaldu dutenez, musika, jokoak, ikuskizunak, tailerrak, kirola, dantza, ipuinak eta askoz gehiago uztartuko ditu ibilaldiak. Horrez gain, ibilaldiaren zirkuitua eta guneak garbi mantentzea eskatu dute, eta gaineratu dute erasorik gabeko jaia izateko protokoloak landu dituztela. Maiatzaren 29 bitarte alaber ibilaldia.eus webgunean ibilaldiari buruzko informazio guztia dago eskura. Larunbatean milaka lagunek Donostiako kaleak hartu dituzte euskaren alde. Hoi baino gazte gehiago izan dira manifestazioan zein aldarrikapenetan. Azkenean mobilizazio hau deitu izan dugu ez, bai gazteok sortutako edo izan da, euskararen egoeraren gatik kezkatuta geundelako, baina hasieratik ipini gara euskalgintzarekin kontaktuan, harremanak egin ditugu, lankidetzan aritu gara ez, ikusten genuelako mobilizazio hau izan barzela inflexio puntu moduko bat ez, bai euskararen egoeraz jakinarazteko, ze uste dugu azken boladan igual, eman dela asimilazio moduko bat gauzak ondo daude, eta ez da egia, gero eta gehiago, baina larria da egoera, eta orduan uste dugu bai herria aktibatzeko eta antolatzeko momentua dela, eta aldi berean herriak eskatzeko ez, eta exikitzeko egiturazko neurri batzuk egoera honi aurre egiteko. Nik aurre bi hitzekarriko nahiko nituzkiona, ilusioa eta inflexioa. Ilusioa berriz ere Donostiako kaleak beteko ditugulako ilusioz, baina determinazioz. Euskaraz bizi nahi dugula aldarrikatzeko eta euskaraz bizitza gure eskubidea dela lau haizetara zabaltzeko. Baina hori guztia esan bezala ilusioz egingo dugu. Ilusioz, eta hau benetan esan behar dugu, ikusten dugulako euskararen katea ez dela eten. Gazte euskaltzalen sareak determinazioa erakutsi duela euskararen borrokarekin aurrera egiteko, eta beraz euskararen kate begi sendo bat izango dugu hemendik aurrera. Iruditzen zaigu,
Gaurko eguna, zaietitza historikoa den, baina benetan euskararen historian argazki hau gorde beharko dugu. Eta inflexioa, Begoñak esan duen bezala, gaur egun oraindik Euskal Herrian ez dago euskaraz bizitzerik. Eta horretarako beharrezkoa da, behingoz, hizkuntza politikak berrikustea eta euskaraz bizitzeko eskubidea ahalbidetuko duten politikak ahalik eta arinen abian jartzea. Horretarako bildu gara hemen, batasunetik, bateratasunetik eta aldarri batgarrarekin, euskara aurrera. Asteburu honetan ere, Nafarroa Berri Saltza plataformak duela 500 urte Espainiako okupazioaren aurka Nafarro osoak eragindako matxinada oroitu du Iruñean. Elkartu gara hemen, 2022ko maiatza honetan betetzen direlako 501 urte Iruñeko hiritarrak gaztelar konkistatzaileen aurrean altxatu egin zirela. Eta guri batetik iruditzen zitzaigun jende horrek, matxinarretan parte hartu zuten iruindarrek omenaldi bat merezi zutela, horrela egin genuen iaz eta horrela nahi genuen egin aurten, eta gainera egin nahi genuen dantza baten bitartez, alai, ospatuz, duela 501 urte egin zuten bezala. Gure aldarri nagusiak jakinak dira, Nafarroa Berri Saltza jaio zen buru jabetza aldarrikatzeko, iruditzen zaigu 21. mendean Nafarroak eta oro har Euskal Herriak dituzten erronkei aurre egiteko beharrezkoa duela buru jabetza berreskuratzea, horretarako ezinbestekoa da masa kritikoa sortzea, kalea hartzea, aldarri hori ozen entzun dadin eta taula politikora igo dadin, eta horretarako bereziki gaur elkartzen gara, dei berezia luzatzeko Nafar gizarte osoari eta Euskal Herriari ekainaren 5ean Amaiurren ospatuko dugun Amaiurraldian parte hartzera, benetan 4 haizetara zabaldu dadin burujabetzaren aldeko aldarria. Eusko Jaurlaritzak Gaztelagun programan parte hartzeko baldintzak malgutu ditu. Gauzak horrela, gazte gehiagok izango dute diru laguntza jasotzeko aukera eta denbora gehiagoan jasoko dute. Baina zein da errealitatea? Nola bizi dute gazteek etxebizitzaren afera? Hamaika telebista kalera atera da gazteen iritzia ezagutzeko. Alokairuen prezio garestiak, emantzipatzeko zailtasunak eta etxebizitzak erosteko ezintasunak horiek dira besteak beste gazteek dituzten arazoak etxebizitza alorrean. Jaurlaritzak laguntza bat eskaintzen die gazteei alokairu horiek ordaintzeko. Hala ere, nola ikusten dute gazteek laguntza hori? Nola bizi dute gazteek etxebizitzaren afera? Horregatik, hamaika telebista kalera atera da gazteen ahotsa jaso nahian. Bueno, argi dago, gaztetasunaren prekarietate hori ja bihurtu dela estrukturala eta bizi baldintzen okertze bat bizi dugula eta gu gaztidontzako oso gatza da, etxe bizitza batera sarbidea lortzi ez badan, gure gurasoan edo aurrego belaunaldiak lortutako guzti hori ez badekozu koltzoi moduan, alkilarrak oso altu dauz, oso imposibleak, denbora osan, bizilagunekin egon bierre zara eta bestela erosteko aukera oso eskasak dira. Oraindik ikaslea naiz, beraz ez dut etxe bizitzarik. Beraz, nire aita eta amarekin bizi naiz orain. Nahiko zaila, alokairuak nahiko garestiak dira, gaur egun, beraz dirutza asko behar da hori lortzeko. Beraz, alokairu bat, igual beste lagun batzuekin edo, baina bakarrik oso zaila da.
Bai, nire ustez, entzun dut, noizbait, eta ondo iruditzen zait azkenean hor laguntza bat izatea, edo, azkenean hori da garestiak direlako pisuak. Laguntza hori hiriburuetan bizi bazara, ia ezin duzu jaso, beraz, ideia ona da, baina ezin da erabili oraindik, beraz on. Seguru nau, gazte batuntzako oso baliagarriak direla eta laguntzen da biela, baina oro har partxe batzuk dire, ez? Azken finean etxe bizitza eskubide unibertsal bat izen biharko leiken moduen, horrelako neurriak izen biharko leukiez bebai, gituraskoak eta strukturalaz eta sarbidea bermatuta egon beharko leke mundu osoaren zat, ez? Eta horrelako laguntzak hori ez dabe bermatzen inondik inora, kapitalaren logika horrek gailentzen da belako, onino espekulazioa eta presioen igoera gure soldata erreala eta erosmen almen erreala berantza doien momentuen. Epaiketaren bezperan Alkontzako enpresa batzordeak, zuzendaritzak eta Jaurlaritzako industria zuzendariak bilera izan dute. Hala ere, Alkontza lantegiko grebalariek salatu dutenez, hiritarko zuzendaritza ez da bertaratu eta bere ordez bitartekaria den Norgestion izan da. Horrez gain labeko ordezkarien ustez, biharko epaiketa bertan bera geldituko da. Epaiketaren bezperan, Alkontzako enpresa batzordeak, zuzendaritzak eta Jaurlaritzako industria zuzendariak bilera izan dute. Hala ere, Alkontza lantegiko grebalariek salatu dutenez, hiritarko zuzendaritza ez da bertaratu, eta bere ordez bitartekaria den Norgestion izan da. Horrez gain, labeko kideek azaldu dutenez, Alkontzako zuzendaritzaren hitzetan lan erregulazioa, hau da, 25 kaleatuen erabakia irmoa da. Horregatik, akordiorik ez denez egon, epaitekien soluzioren zain daude. Izatez, maiatzaren 24an, Alkontzako 25 kaleatuen epaiketa da. Hala ere, labeko kideek adierazi dutenez, eure izoilik heldu zaie jakinarazpena, eta aldiz, labek eta Komisiones Obrerasek ez dute ezer jaso. Horrela, labeko ordezkarien ustez, epaiketa bertan bera geldituko da. Greba mugagabean jarraitzen dute Alkontzako langileek eta ostiralean ezaterako manifestazio jendetzua egin zuten Berangon enpleguaren defentsan eta Alkontzako etorkizunaren alde. Bertan, besteak beste, Alkontzako lan gatazkan implikazioa eskatu zioten Eusko Jaurlaritzari. Hiritarrek Alkontzako langileekiko erakusten ari den mespretxua eta erakundetatik daukagun isiltasuna salatzera. Onartezina da Alkontzan bizitzen ari den garena. Onartezina da herri honetako langileak jasotzen dugun eraso etengabeak. Irizarri gainera industria plana exigitu zioten. Seguimos sin tener noticias de Irizar. Exigimos a Irizar que se siente con nosotros para buscar una solución que no puede pasar por la destrucción de empleo y que entregue un plan industrial que garantice el futuro de Alkontza. Herritarren babesa eskertu zuten Alkontzako langileek, baita bidelagun izan zituzten langileak, Tubacex, Novaltia, Zuloaga eta PCBkoak tarteko. Ezinbestekoa da egunero jendeak erakusten digun hurbiltasuna eta eman diezagun laguntza. Irizar Mobilitiko langileen langatazka konponduta euren erresistentziak utza eman zieten Alkontzakoei. Espero dugu, gure borroka bezala, beraienak ebai, helburue lortzea. Klima larrialdiaren arira Pirinioetako glaziarren erdia baino gehiago desagertu dira. Eta 20 baino ez dira geratzen oreka egoera delikatuan. Jarraian xehetazun gehiago Udane Arberon eskutik. Klima aldaketa itsasoko urmailaren gorakada berotzeak larrialdi egoera areagotzen da mundu osoan. Pirinioetako glaziarren erdia baino gehiago desagertu da 1983tik, eta beraz 20 baino ez dira geratzen jardunean, eta oreka egoera delikatu batean daude. Hori da hain zuzen ere klima aldaketaren Pirinioetako behatokiaren adapir proiektuaren ondorietako bat, 1949tik 2020ra urteko batez besteko temperatura 4,6 gradu igo dela ohartarazten baitu. Horrekin batera klima aldaketa neurtzeko funtsezko adierazletako 4 markak hautsi zituzten 2021ean, munduko meteorologia erakundeak adierazi duenez. Horren arabera giza jarduerek planeta mailan aldaketak eragiten dituzte lurrean, ozeanoan eta atmosferan, eta aldaketa horiek ondorio kaltegarriak eta iraunkorrak dakartzate garapen iraunkorrerako eta ekosistemetarako.
Berotegi efektuko gazen pilaketa, itsas maila, ozeanoen berotze edukia eta hain azidotza dira markak hautsi zituzten adierazleak. Horiei dagokienez, txostena nabarmendu dute ozeanoen pH-a azken 26.000 urteotako mailarik baxuenean dagoela, eta azidifikazio hori gertatzen dela ozeanoek xurgatzen dutelako gizakien ekintzarengatik sortutako karbono dioxido isurketen ia laurdena. Itsas mailaren igoerari dagokionez goia jo dute datuek. 2013 eta 2021 epean 4,5 milimetro igo zen, batez beste urtero. Horrek esan nahi du 1993 eta 2002 artean erregistratutako halako bi egin zuela gora. Hori gertatu da txostenak dioenez izotz kontzentrazio handiak masa galtzen eta urtzen ari direlako. Hori ez gain nabarmendu dute Antartikako ozono geruzaren zuloa ohikoa baino zabalagoa eta sakonagoa izan zela iaz, hain zuzen 24,8 milioi kilometro kuadrokoa. Testuinguru honetan Antonio Guterres, Nazio Batuen Erakundaren idazkari nagusiak energia eredua aldatzeko deia egin du. Erregai fosilak kale itsu bat direla adieraziz ingurumenari dagokionez, baita ekonomikoki ere. Nazioarteko gai helduta berriz, Pablo González kazetariaren behin-behineko espetxealdia igandean amaitu beharko litzateke, baina fiskaltzak ura luzatzea eskatu du. 10 urteko espetxe zigorraren aurrean egon daiteke. Ane Irazabal, Berlin. Harrigarriena izaten ari da jendearen eta gobernuen isiltasuna ikustea kontu honekin, ez? Azkenean, Pablo González bihurtu da simbolo bat ulertzeko nola gerra honetan, Ukrainako gerran, gailentzen ari diren alde bakarreko diskurtsoak. Hau da, bakarrik beltza edo zuria erakusten dutenak eta ikuspuntu kritiko guztiak isilarazteko ahalegin bat islatzen du nire ustez Pablo Gonzálezen atxiloketak. Isolamendua da agian, ez dakit, nik esango nuke polemika gehien sustatzen duena eta lotxagarriena, ez? Azkenean Europako Batasuneko herrialde baten baitan atxilotuta daukaterako, kasu honetan Polonian, eta oso zaila izaten ari delako defentsarentzat ere, berarekin beharrezko defentsa bat ezur mamitzea. Nik esango nuke hemen turku buru bat bilakatu dela, hau da, bera bihurtu dela pixka bat Ukrainako gerran gertatzen ari denaren simboloa kazetaritzaren ikuspuntutik, eta oso arriskutsua iruditzen zait. Badin Zizimarin, Ukrainian gerra krimenengatik auzipetutako lehen soldadu errusiarra izan da. Soldaduari bizi arteko kartzela zigorra ezarri diote zibil bat hiltzegatik. Наша команда не была команда. Да. А я признаю вину. А я понимаю то, что вы не сможете меня простить. Я прошу прощения за все, что я делаю. От наша команда не была команда. Мы положились составить колонну. А что будет там дальше, я не знаю. Besterik ez lurraldetik eta gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan.